Josean Agirrek Pariseko Belle Époque garaira eraman du Maria Garrastazu pertsonaia. Idazleak distira eta alderantzia aurkeztu du gaur Donostian, eta 2018an ondutako izpiluak eta itsasoak eleberriaren jarraipena da. Piskat liburuak okatzeko, helduen zako novela bat bukatu eta beste bat hasi bitartean egoten da denbora bat piskat deser osoa edo en fin, zer egin ez dakiguna. Eta pensatu nuen orain dela urte batzuk piskat egitura simpleagoa zuten novela batzuk, ez behar bada helduentzako, baizik iniziazio novela bezala ikusten dituenik, eta atera nuen izpiluak eta itsasoak, orain dela bi hiru urte. Eta hor, 17 urteko neska bat protagonista, sartu nuen Zestuako bainuetxean da bukatu zuen Parisen. Eta hau da bizka jarraipena. Hemen han izpilu saltzaile bezala lan egiten zuen, hemen argazkilari baten laguntzailea da. Eta gai nagusietako bada hori argazkilaritza, Euskal Emigrazioare agertzen da, zuberotarra batez ere. Eta gai nagusia, honi tituloa ematen diona da, diseinua, jantzien diseinuak atzean daukan jostun pila bat milaka, Coco Chanel eta Schiaparelli, bi puntan dauden biziak, eta euskaten milaka emakume jostun periferian lanean ari dianak. Piskat kontakizuna hasten da Kafkari egindako keinu batekin, Kafkak badauka gertakari biografiko bat, neskaba negarrez ikusi zuen behin Berlingo parke batean, bueno, mundu guztiak ezagutzen duen historia bada, eta galdetu zion zer gertatu zion, da panpina galdu zuela esaten zion. Eta orduan, egunero juten zen, panpina horrek idazten zion karta batekin, eta hemen ez da hori, horren bersio pile batekin, da hemen ez da hori, baina, bueno, esten antzekoa da. Muean egarrez ari da, galdetzen dio, euskeraz hasten da hitz egiten, lasaitzen hasten da, eta esaten dio, ama galdu duela, edo garbi dago, ama galdu duela, eta ama horren bilaketa da novelaren trama. Da bilaketaren klabea da daraman soinekoa, soineko dotore bada igandetakoa, eta Schiaparelli honek egindakoa gero ikusiko dutenez. Eta viajea, lehenengoan zan Zestuatik Parisea, eta oraingoan ama nola korrekzional baten edo preso dagoen sindikalista gogorroietako badalako, ba, aitona amonen gana eramaten dute umea, eta hori da bigarren viajea altxirik iraino. Badauka horrela pedagogia politiko bat edo nik helduen literaturan inoiz erabiliko ez nukena, baina nire buruan gazteentzako nola dan, ba, gizarte diferentzien kontra daudenen apologia edo gorespen moduko bat egiten da. Ba, nituen aukera gehiago, baina pensatu nuen badituela bi novela hauek, Piskat garai hortako sindikalismoa, garai hortako gizarte berdin, bueno, gizarte hobe baten aldeko borrokalarien zea bat, ez? Eta, bueno, ba, sartu nuen, aipuaneko txarra dela uste dut, baina, bueno, Marxena nola dan toke bat ematen dio, edo intentzio bat ematen dio. Belle Époquek, klaro, daukala alderdi distirante eta batez ere artean, literaturan, eta diseinua, noski, eta diseinuaren orain ere bai, baina orduan diseinua egiten zan bertan, Parisko Belvillen dauzka fabrikak Schiaparelli honek, eta milaka, igual Coco Chanelek egiko zituen 6.000, eta besteak 4.000 jostun enpresa baten, eta aurduan gelditzen ziren emakumeak normalean etxeetara bialtzen zituzten, etxeetatik egiten zuten lana juten ziren, entregatzea edo berriro materialak hartu eta huelta. Sospetsatzen dute ume honen ama etxean lan egiten duen horietako badala, eta pista batzuen bidez lortzen dute aurkitzea.